Regresioekin jarraituta, Michael Newton aipatu nun, Brian Weiss aipatu nun, eta Robert Schwartz aipatu nun. Anne Celine Schutzenberger ere. Gehiago daude, autore gehiago daude, oik pixkat, kanpotarra bezala diagotzat, gazteleraz badaude hainbat, Regresio Aurelio Mejia, eta interneten pila bat, bideo pila bat, beha nola itiaun regresioa, ze gertatzen den bere pazientikin hor etzantadakan personakin, nola lantzen duen, noaino iristen den, ze garapen, ze gertatzen, ze ikasketa, bado ze ikasi. Regresioa lotura utziko dut, eta zein da proposamena, beste bideo bat ingo duten audioa praktikan jarri zezu, irakurriko zu nahizuna, entzungo zu nahizuna, minio ez bazu bizitzen, honek ez du balio. Eta hau da, rezeta liburua euki eta zean armaio neuki, zertako. Bai, armaioko utxunia, bete, minio zuri izaki dezak ez izu launtzen. Zein da proposamena? Horrena, zutik garri, galdetu, eta zure barruak esaten mahu, regresio hau iki hauan nez orioneako ona da, eta bai ezko atetzen bada, eta galdetu, damutuko naz, bai atetzen bada, zuk ikusiko zu hortik aurrea. Damutuko naz galderan erantzuna ez ezkoa baldin bada, nahiko argi dola dirudi. Zure pazintzian arabera, eta bar. Beste bideo batin audioa grabatuko dut, eta aprobetxatu nahi daunak, aprobetxatu zal.